Gure helburua Euskadiko negoziazio kolektiboaren alde egiten jarraitzea da. Euskal enpresa buruen eta sindikatuen ordezkariek enpresentzat eta langileentzat akordio positiboa negoziatzeko eta lortzeko duten erantzunkizuna aitortzen dugu. Beraiena. Aleginak partekatzeko unea da. Krisi berri honen irtenbideari elkarrekin aurre egitekoa. Eta negoziazio kolektiboa bultzatzeko unea da. Horretarako eskuragarri dauden esparruak baliatuz. Lan harremanen kontseilua edo gizarte elkarrizketarako maila parte hartzen dutenekin, García Andrea. Hau guzti hau erantzunkizuna da.